Egunon, ongi etorriak, zuen itxaropena bizkortzera, Eukaristia ondara etorri zeraten guztiok ongi etorriak. Ongi etorria baita Segura Irratiaren berez, gurekin parte hartu nahi duten guztioi, denok ongi etorriak. Ondamenaren susmoa eta kezka sakona da gaurko gizartean. Egitura ekonomiko okerrak, ideologi zarkituak, gobernu zapaltzaileak, aspaldiko jokaera interesatuak, segurtasunik eza eta bildurra, aldaketa sakonen beharra bizi duen izak ere. Krisi erlijiosoa nagusitzen ari zaigu, baina kimu eta landare berriak ere agertzen dira gure itxaropenaren euskarri. Kristauarentzat egiazko itxaropena jainkoak eginiko promesa eta agintzaria da. Zarkituaren amaieraz eta berrikuntzaren garaiaz ari zaizkigu gaur irakurgaiak. Lotura guztietatik bihotza askatzera deitzen gaitu jainkoak. Erne eta adi jarri gaitezen, gure itxaropena jainkoaren agintzarietan oinarritu dezagun. Horlaxe hasiko dugu gure otoitzaldi hau, zutik jarri eta gure ondoan kantatuz. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuzara jauna zu gure hartzain eta gozore hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, ardigaxok zugabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardigaxok zugabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Itxaropenaren jainkoa, alaitasunez eta bakez pozten gaituen jainko ona, bego beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Azaroko igande hauetan, liturgi urtearen amaieran, gure kristau bizitza nolakoa izan den eta den begiratzeko gonbita egiten zaigu. Non dauzkagu jarrita gure begiak. Isildu eta pranta gaitezen jainkoaren aurrean, gure realitatea eskuetan hartuta. Jubileo urte honek gure Espainetan jarri duen otoitz eder honekin. Zeruan zauden aita, zure seme eta gure anaia den, Jesu Kristorengan eman diguzun fedeak, eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak, esna dezatela gugan, zure erreinuaren etorreran itxaropenaren zoriontasuna. Zure grazia biogaitza gizaldia eta kosmosa onduko duten evangelioaren hazien ereide zintzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean. Gaitz ororen indarra gainditurik, zure haintza betiko agertuko denean. Jubileoaren graziak sustatu dezala itxaropenean,
erromes garen ongan, zeruko ondasunekiko leia, eta izur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko berenkatu horri, gorespen eta aintza gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta orain eskadezagun barkazioa, gure bizitzak baitu zertaz damutua. Jesus jauna, gure itxaropen pozgarria, erruki jauna. Jesus jauna, gure bizitza ardura zaintzen duzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, erreinuko lanareko indartzen gaituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ona, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita aintza abestuko dugu. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Denok? Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Aina hundi eta eder zaitugulako, gorazu, behedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko baita alguztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, zutik odoitzerako. Egin dezagun otoitz.
Jainko gure aita, egin gaitzala zure laguntzak beti alai zure zerbitzuan. Ondasun horren iturri zaren horri emanak bizitzea baita guretzat egiazko zorion betea eta iraunkorra. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ona eta gaizkia nahasian bizi dira gizartean. Arazoa konpontzen saiatu ziren profetak, jakintsuek eta teologoek. Gauza bakoitza bere lekua jarria izango zela, esan zuten. Hala dio Malaquías profetak. Dios estalla como juicio en la existencia del malvado y como salvación en la existencia del justo. Escuchemos a Malaquías. Malakiasen profezia liburutik. Begira, badator eguna labea bezain kiskalgarria. Arro eta gaizkile guztiak lasto izango dira, eta zeharo kiskaliko ditu etortzekoa den egunak. Ez diutziko, ez sustrairik, ez abarrik. Baina zuentzat, nire izenari begirune diozunentzat, eguzkia bezala agertuko da nire justizia, errainuetan osasuna dakarrela. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. jauna badator gizartera, herrian zuzen epaitzera. Denok? Jauna badator gizartera, herriak zuzen epaitzera. Ospatu jaunak zitaraz eta kantu hotzez, turutaz eta adar hotzez, egin zierregeten jaunari. Jauna badator gizartera, herriak zuzen epaitzera. Egin beza horro itxasoak eta bertako guztiak, munduak eta bertan bizi direnek, egin bezate txaloi baiek, pozoiu hau betez mendiek, jaunaren aurrean, badator eta lurra epaitzera. Jauna badator gizartera, herriak zuzen epaitzera. Lanean saiatu behar du egiazko sinestedunak. San Pablok dioenez, evangelioaren zerbitzariak bere lanetik bizi behar du. Evangelioa doan eskaintzeko. El que no trabaja, que no coma. Sentencia tajante de San Pablo a los tesalonicenses.
San Paulo apostoloak Tesalonikarrei egindako 2. gutunetik. Senideok, ondo dakizue nola jokatu behar duzuen, guk bezala egiteko. Ez ginen zuen artean zabarkerian bizi izan, ez genuen inoren kontura ogia jan. Aitzitik, gau eta egun lanean nekatu ginen, zuetako inorentzat zama ez izatearren. Bagenuen zuen kontura bizitzeko eskubidea, baina lan egin nahi izan genuen zuei jarraibide emateko. Zuekin egon ginenean, arau hau eman genizuen. Lanik egin nahi ez duenak ez dezala jan. Zeren, jakin baitugu, zuetako batzuk zabarkerian bizi direla, ezer egin gabe, ikusmiran zeregintzu. Horrelakoei, Jesu Kristo jaunaren izenean agintzen eta erregutzen diegu, bakean lan eginez, irabaz dezatela beren ogia. Jaunak esana, Ezerra zuri jauna. Bere jarraitzaileak ez zituen engainatu nahi Jesusek. Bizitza luzea eta zailtasun eta borrokaz betea izango zela jakinarazi zien. Ezker edo eskubiko indarkeri arroek ez dira evangelioaren bideak. Zuen iraupenez onik aterako duzue zuen bizia esango digu Jesusek bere evangelioan. Zutik jarri eta kanta dezagun, aleluia. Denok, aleluia. Aleluia, aleluia, Zuti zaitezte eta jaso zuen buruak. Hurbiltzen ari da zuen askatasuna. jauna zuekin, Eta zure espirituaren Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, norbaitzuek jauretxearen ederra goraipatzen zuten, harri ederrez eta eskain gaiz apaindua ikusten zutelako. Orduan Jesusek honela esan zien: etorriko dira egunak, eta ikusten dituzuen guztia hauetatik, ez da harririk harri gainean geldituko. Dena apurtu egingo dute.
Haiek galdera hau egin zioten, Maizu, noiz gertatuko da hori? Eta zer izango da seinale hori gertatzera doala? Jesusek erantzun, begira, ez zaitzatela inork lilura, asko etorriko baitira nire izenean, ni naiz esaten, eta laster da garaia. Ez jarraitu horrelakoei. Borroka eta nahas pilotsak entzuten dituzuenean, ez ikara. Hauek gertatu behar dute lehendabizi, baina azkena ez da berehala izango. Esan zien gainera, herriak herrien aurka jaikiko dira, eta erreinuak erreinuen aurka. Lurrikara izugarriak izango dira, baita izurriteak eta goseteak ere han eta hemen. Gauza beldurgarriak gertatuko dira eta ezaugarri handiak zeruan. Baina horien aurretik eskuak erantziko dizkizuete, erasoko dizuete, sinagogetara eta gartzeletara eramango zaituzte. Baina baita errege eta agintarien aurrean ere, nire izenagatik. Horiek guztiek nire testigu izateko bide emango dizuete. Sartu ondo bihotzean, ez daukazuela nola erantzungo burua usteen ibili beharrik. Nik emango baitizuet hizkuntza eta jakinduria. Eta hizkuntza eta jakinduria horri ezingo diote, ez erantzun, ez aurka egin, zuen etsai guztiek. Gurasoek, senideek, ahaide eta adiskideek ere salatuko zaituzte. Eta zuetako zenbait hile egingo zaituzte. Guztiek gorroto izango zaituzte nire izanagatik. Baina zuen buruko hile bat ere ez da galduko. Zuen iraupenez, onik aterako duzue zuen bizia. Jaunak esana, Arantzazu zale maiteok bake eta on. Liturgia urteko azken igandetan gaude eta igande honetako irakurgaiek mundu baten amaiera ekartzen digute gogora. Evangelioak krisialdi bezala azaldu digu egoera, baina ez da ikarratzeko unea, ez da edozein sasi profeti sinestekoa ere, gure Jesusenganako sinesmenean sakontzeko unea da. Eta harinkeriatan ibili gabe eta axola gutxiko arazoak bazter utzirik, Jesusengan behin eta berriz errotzeko garaia. Berak adieraziko digu zer eta nola egin. Evangelioaren deskripzioa beldurgarria da. Gehiegizkoa irudituko zaigu agian, baina munduan zehar herri askok bizi du antzeko egoera lazgarria. Evangelariak hor bildu ditu Jesusek une batean edo bestean esandako hitzak. Jauretxearen ederra goraipatzen zuten, harri ederrez eta eskaintza gaiz apaindua.
Ikasleak txoratuta daude tenpluari begira. Miresten dute bere handitasuna eta ederra, eta Jainkoa han zen, eta ez beste inon. Hala uste zen. Eta ara non Jesusek esaten dien, edertasun eta handitasun hori dena, erraustu izango dela. Ikusten duzuen edertasun hau suntsitua izango da. Ez da harririk harri gainean geldituko, dena apurtuko dute. Eraikuntza eta han antolatua zeukaten erlijio antolamendua. Mundu hau, gure gauzak, erlijioa bizitzeko moduak, iragankorra dira. Aldien araberakoak. Ederra eta handitzak bizi izan duguna galduko da. Denbora berriei edo sentsibilitate berriei leku egiteko. Gure gauzak ez dira betikoak. Ez gara beti esanguratsuak. Egiteko modu batzuk pasako dira. Berriei leku egiteko. Horrekin kontatu behar dugu. Zertan ipintzen dut nire ustea? Zer oinarritu nire eguneroko bizi moduak? Gogoan hartzeko galdera dira. Arriskua dugu mundu honetako gauza ederrekin liduratzekoa, mota batekoak izan ala bestekoak. Denbora bateko erlijioa bizitzeko moduak bere garaia egin duela dirudi. Eta honen kontzientzia hartu behar dugu. Kristau bizitza berritu behar dugu. Eta esanguratsuak izan gaurko munduarentzat. Bizitzako probaldiak dira dudari gabe. Jesusek kontu zibitzeko esaten die bere ikaslei eta gaur guri ondo begiratzeko zein egiten diogun konfiantza. Beti egongo dela jendea besteak nola engainatuko eta liluratuko dabilenik. Promesa ederrekin, ametxezko gogo eta zoroekin, jendea irabazi naiz. Mesias edo maisu berriak, mirarizko lekuak, munduaren azkeraren iragarpenak, promesa faltsuak, bizimodua laulakoak, emozioen eta sentiberatasunaren mundua arrotzen dutenak. Ez jarraitu horrelakoei esaten digu Jesusek, ez fidatu edozein aho beroren esanari. Jesusek nahi du bere jarraitzaileok balio seguruen gainean eraikitzea gure bizitza. Eta ez gaitezela galduak sentitu bizi dugun probaldian. Orain arte bizi izan duguna galtzeak min egiten digu, maite dugu oroitzea, baina kimu berriak ere hor daude, txiki eta xume. Ez ikaratu, esaten digu Jesusek, zuen burukoileak kontatuta daude. Ez nekatu zer esan eta nola babestu asmatzen. Ez zaudete bakarrik, nire espiritua zuekin dago. Izan konfiantza, izan bihotz, eutsi, iraun. Esperantza hor dugu bidean argi. Jainko erregetzaren zentzuak, berrion direnak. Azaroko 3. igande hau pobren aldeko eguna dugu. Ez gaude munduan bizirauteko. Guztiei bizitza duina eta zoriontsoa ahal bidetzeko baizik. Pobreak Elizaren erdian daude idatzi du Leonaita Santuak. Eta eskerrak ematen die gizon eta emakume voluntario guztiei pobren aldeko beren konpromisoagatik. Denoi dagokigu mundu hobeago eta zuzenago baten itxaropena piztea mundu guztian zehar. Zenbat eta gehiago gogoan hartu guztiok
komunitate bat osatzen dugula. Mundua guztion etxea dela, denok bat egiten dugula, eta guztion ongizatea denoi interesatzen zaigula. Orduan, eraikiko dugu herrien arteko bakea. Jesusengan badugu itxaropen ziurra. Galera eta aldaketa guztia gora bera, Jainkoaren ametsa betetzen ari dela, eta mundu berri bat sortzen. Evangelioak hala esan digu, iraupenaren iraupenez lortuko duzue bizia, bizi betea. Esperantza eskatuz otoitz bat zuzenduko diogu Arantzazuko amari. Nik irakurria hala bakoitzak esan dezake bere barrurako. Arantzazuko ama, esperantza ederraren emakumea, gure bide etxietan zugana jotzen dugu, zure eskua behar dugu, bidean ez galtzeko. Zure argia ilunaldian bidea asmatzeko, zure maitasuna bidea pobreekin egiteko, zure adorea sekula santan atzera ez egiteko, zure eramanpena ez erremitzeko, zure indarra nekatuarren aurrera egiteko, zure sinesmena denetan jauna ikusteko, zure esperantza behar dugu bidean irauteko. Aitor dezagun orain gure sinesmena. Sinesten alduzue, Jainkoa eta guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten alduzue, are seme bakar, Jesu Kristo gure jauna. Maria Berkinagandik jaioa, oinatzetan hila ubiratua, hilen artetik biztua, eta aitaren eskuinaldean jarri dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen biztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Aurkez dezaizkiogun gure eskariak gure aita onari, eskadezagun betiko biziaren poza behartsuentzat. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Otoitz egin dezagun munduan sakabanaturik bizi den Elizaren alde. Urte osoz ospatu duen aitaren errukiak argitu diezaion eguneroko bidea pobreenen zerbitzuan. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gure Eliz barrutiaren beharren alde.
Gure kristauek beren elkartearen evangelizazio lanari eutsi diezaioten, beraren behar ekonomikoak arinduz. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gaxorik, bakarrik, kartzelan, eritetxeetan, gerratean sufritzen ari diren guztien alde. Eukaristi ospakizun honek betiko zorionaren esperantza eman diezaien. Aitaren errukia erakutsiz. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eukaristia hau ospatzen ari garenon alde. Bizi gaitezela evangelioaren zerbitzura eta evangelioa bera izan dezagula erreinuko sari bete. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita ona gure otoitza eta emazkiguzu fedez eskatu ditugun doainak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jainkoari eskaitzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko.
Zuri jaun handi horri aurkezten dizugun eskaintza honek, iriz diezagula zu leial zerbitzatzeko grazia eta eman diezagula betiko zorionaren fruitua. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren gora bihotza, jauna galdazkago, eskerra jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai zu bedenkatzea, aita guzti santua. Egoki da zuri eskerrak ematea, egiaren eta biziaren iturri zaren horri, zeure etxean batzar egitera deitu gaituzulako. Gau, zure familia hau, zure hitza entzuteko eta zatituko dugun zure ogi bakarretik jateko bildu da. Horrela, bere jaun berpiztuaren oroigarria ospatzen du eta beste igande baten zain bizi da. Ilutzerik izango ez duen eta gizadia zure atxedenean sartuko den igandearen zain. Orduan, zure aurpegia ikusiko dugu eta zure errukia goratuko beti ere. Itxaropen pozgarri honek eraginik eta ingeru eta santuekin batean, bihotz batez zure aintzaren goratzarrea kantatzen dugu. Osana, Osana, zeruko jendea. Osana, Osana, zeruko jendea. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dira. Osana, Osana, zeruko jendea. Osana, Osana, zeruko jendea. Bedenkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeruko jendea. Osana, Osana, zeruko Santu zara bai eta goresgarri gizon emakumeak maite dituzun jainkoa. Zu beti geurekin zaitugu bide lagun. Bedenkatua zure semea, gure artean da, bere maitasunez biltzen gaituelarik. Behinola ikaslei bezala, guri ere berak argitzen dizkigu liburu santuak eta berak zatitzen digu ogia. Horregatik eskatzen dizugu aita guztizona, isurrezazu zeure Espiritu Santua, ogi eta ardo hauek santu egiditzan, eta Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, hilbezperan, azken afariko gauean, ogia hartu, berenkatu eta zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalitza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik,
hau nire odolaren karitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Inetan biztu zerana jauna, zu berriz etorriak, mundua berri ona. Horregatik, aita guzti santua, zure seme Jesu Kristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu, nekaldiaren eta gurutzeko heriotzaren bidez bizi berrira pizturik, zeure eskuinaldean jarri duzula gogoratzen dugu, eta hori zure maitasunaren egintza dela aitortzen, ura etorri arte. Eta hogi bizi emailea eta eskerronezko karitza eskaintzen dizkitzugu. Begira, aita ona, begionez zeure erizaren eskaintza honi, bere burua guretzat eman duen Kristoren pasko sakrifizioa da. Egizu, Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela, orain eta betieran. Misterio honetan parte hartzen dugunok, aita ahal guztiduna. Bizkor gaitzatzu zeure espirituaz, emakuzu zeure semearen antzeko izatea, eta sendo gaitzatzu elkartasun lokarriz, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure hartzainarekin, gainerako gotzain elizerbitzari eta mundu zabalean bizi den zeure herriarekin batean. Egizu elizako fededun guztiak, garaian garaiko ezaugarriak fedearen argitan aztertuz, saia daitezela zintzo evangelioaren zerbitzuan. Ireki itzazu gure begiak, gizon emakume guztien premietara, haien nahigabe eta estualdietan, poz eta itxaropenetan parte hartuz, salbamenaren berriona zintzo eraman diezaiegun, eta haiekin batean zure erreinuko bidean aurrera egin dezagun. Izan gogoan aita ona, Kristoren pakean hil diren gure senideak, eta fededun hil diren guztiak. Zuk bakarri dakizu haien fedearen berri, egizu goza dezatela zure aurpegiaren argia, eta eraman itzazu piztueran bizi betera. Lur honetako gure ibilatia bukatzean, argaitzatzu gu ere zeure etxean betiko, han zurekin biziko gara beti. Eta Jainkoaren ama Mariarekin, haren senar Jose santuarekin, Asisko, Frantzisko eta Clara santuekin, eta santu guztiekin bat eginik, zu goretxiko zaitugu eta ondietxiko Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeru eta zarena, santu izan bedizure izena, etor bedizure reinoa, egin bedizure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu
Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean. Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure erizare sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu erizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaiogun bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk heltzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuk heltzen duzu munduko pekatua. erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuk heltzen duzu munduko pekatua. emaiguzu bakea. Jesus da gure itxaropena. Zorionekoa jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza eta odola. Amen. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia bere betiko errukia. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko esku bada indartsu, jangoikoaren beso azkarrak nau altxatu. Ez naiz hilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia ere betiko errukia. Eskerrak zuri jainko jauna, nire entzule ta salbatzaile zaitudana. Horra giltzarri da jarria, etxegileek baztertu zuten hormarria. Eskerrak
guztia, gure begien harrigarri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi poztu, ta alaitzea dagokigu. Eskerrak eman jaunonari, haitu handia bere betiko errukia. Egin dezagun otoitz. Sakramentuaren doain santuak harturik apalik eskatzen dizugu, jauna, zure semeak bere oroigarri egiteko agindu zigun eukaristia honek, handi dezala gugan maitasuna. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Pazientzia, eramanpena, itxaropenaren oinarria da. Jesus beraren eramanpena sortu behar du inguruan kristauak. Egin beharra neketsua izango da. Jesusen lan salbatzailearen zuzentasuna gure artean ezarri arte. Eukaristian Jesusekin bat egin dugunok, Jesusen lan salbatzailea egiteko bidaliak izan gera. Ez gaude bakarrik. Jesus dugu laguntzaile. Eutsi uste hon horri. Eta beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Bedenka gaitzala jainko guztizonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren pakean, Eskerrak